Gaurkoan Aitor Etxarte berezi bar dugu gurekin Nafarroako Eskola Kontseiluko lehendakaria eta hemendik gutxira hasiko diren datorren astean Kontseiluko jardunaldi proiektu berritzaileen inguruko jardunaldietaz arituko gara. Arratsaldeon. Baita zure ere. Baina lehendabizi aurretik komentatu beharra dago pasaren astean parlamentuan izan zinela indarkeri kasuei buruz hitz egiten, ez? Bai, hala da. Horre hainbat galdera parlamentari izan dira eta baitere zera osoko bilkuran hainbat azalpen eman ditu departamentua gai honen kontura. Azken finean, kontu larriak agertzen direlako hor, naiz eta beti esan dugun bezala halako guztietan, dena bere testuinguruan jarri behar da eta ikuspuntu hortatik tratatu behar dena, jakina. Datuak edo, zenolako datuak daude entzun izan delako hori kasuak bikoiztu egin direla, ez? Bai, lehenik eta behin esan behar da, Eskola Kontseiluak berez ez dituela datu horiek, zeren orain arte urtero osatzen dugun memoria horretan, guk ez ditugu irakasleen kontrako bortizkerien kasuen berri ematen, ez bada elkarbizitzatik. Eta orduan hor datuak egon daitezke, esango genuke, ezberdina dira. Horrek ez du esan nahi, hemendik aurrera, kontseilukideek horrela konsideratzen badute, urrengo txostenan ez direla datuiek agertuko. Baina realitatea da hor, eta azalpenak ematerakoan azpimarratu dugu hori behin eta berriro, batetik eskoletako elkarbizitza oro har ona edo bikaina dela, hori lehenik eta behin oso garbi agertu behar da. Bigarren kontua da hor, gero eta hobekiago ezagutzen dugula gertatzen dena. Zen hor bestelako biolentzia batzuekin gertatzen den antzera, orain arte egia esan da, ez dira jaso benetan gertatu izan diren bortizkeri guztiak. Eta esaten dudanean guztiak, aipatu nahi dut, ikasleen artekoak, ikasleek irakaslei egindakoak, edo irakasleek ikaslei egindakoak, edo familiak direla medio. Beraz, eremu horiek, bortizkeriaren eremu horiek eskolan oso modu partzialen ezagutzen ditugu. Esango genuke gero eta gehiago eta hobe ezagutzen ditugula, hori oso garrantzitsua da diagnosi zuzen bat egiteko, eta jakina, protokoloak hobetu egin dira, iniziatibak hartu dira, nik uste dut eragile guztiek oso garbi dugu, elkarbizitza hobetzeko neurri horietariko bat badela baita ere noski irakasleen kontra egon daitezken bortizkerien kasuak tratatzea, baina beti ere kontestu oso baten baitan, ezta? Hori da pixka bate agertu zena parlamentuan. Eta faktore asko daudela, ez? Medio. Bai, zalantzarik gabe, departamentuak eman zituenean datuak, aipatu zituen erregistratuak, aurreko urtean zirela 176, gutxi gora bera, salatuak izan diren kasuak, baina hori dena interpretatzen jakin behar dugu, ze horrek ez du esan nahi 170ko ikasleek hartu dutela parte halako jardueretan, zen ikasle batek agian, behin baino gehiagotan, hor gertatzen den moduan gainera izan du hor, eta gainera aztertu behar da, benetan kasuz kasu gertatzen dena modu zehatzean, zen hor badira, kontrol gutxi edo eskasa dituzten pertsonak erasotzaileen artean, arazo psikologikoak dituzten pertsonak, profilak oso anitzak dira. Eta gainera, bortizkeri hori jasotzen dutenak ez dira soilik irakasleak, badira baitere, jakina, gainerako profesional batzuk irakasleekin batera zentroetan aritzen direna, zaintzaileak, begiraleak, jantokiko arduradunak edo langileak. Beraz, gaiak garrantzia du, zalantzarik gabe, baina berriz diot, batetik hobekiago ezagutu behar dugu, eta nik uste dut bideak ireki direla oso modu nabarmenean, sindikatoekin egin den azken hobekuntzarako hitzarmenean bereziki hori ere jasotzen da, bai? Batetik irakaslearen eta profesionalen esango genuke irudi publikoa hobetzeko bideak eta kanpainak egingo direla, baina baita ere halako gertaerak diren aldiro protokoloak askoz modu zorrotzagoan jarraituko direla. Besteak beste, jakinarazi da zaielako irakasle guztiei
horren berri dagoela, baitere familie, ikaslei ere batetik aurrera. Beraz nik esango nuke oro har, akordio oso zabala dagoela gai horren bueltan, naiz eta batzuetan, medioetan oso modu larrian edo dramatikoan agertu. Bideak ireki dira ere proiektu berriendako datorren astean hasiko diren jardunaldiekin, ez? Bai, hor ari gara azken detaileak izten, azken, kontu txikiak, beti garrantzitsuak diren horiek, eta esan behar da, beti aipatzen duguna, ezta? Nafarroak duen tamainarako oso dinamikoa dela berrikuntzen proiektuen deialdiaren inguruan sortzen den dinamika. Aurten adibidez, 97 proiektu aurkeztu dira, iaz, gutxi gora bera azken urte hauetan gorakada nabarmena izan da alor horretan, eta guk egin nahi duguna da beti horren lagin bat erakutsi, gehien bat gizarteratu dirien praktika interesgarriak. Okerrena da bakarrik sortzea aurkezteko tartea dugula, ezin dugu gehiagorik agertu, eta horrek badu baitere, injustiziatik zertxo bait, sortzi egitaz aparte, egia da, beste asko eta asko oso interesgarria dira, baina tira, guk adin guztietako ikasleekin egiten diren esperientziak azaldu nahi ditugu, baitere lanbide heziketa edo batxilergoko ikasleenak, adar ezberdinetakoak, azkenean sortzi. Bai publikoak eta baten bat baitere kontzertatua ezagutuko ditugu Tuteren eta Iruñan. Baina pozgarria da jakitea mugimendua dagoela, ez? Bai. Egia esan da sortzi hauentzat bada errekonozimendu modu bat, nolabait, multzo zoragarri hortatik hautatutako sortzi direlako, besterik gabe, eta guztientzat oso pozgarria da, dakitenean, halako erronka txikiaren aurrean jartzen ditugula, gainerako profesional eta familien aurrean aurkezpenak egiteko, baina esan behar da baitere, gainerako proiektu egileentzat hor zabaltzen dugula aukera, bai gure ondoren sortuko dugun argitalpen digitalean, eta bai paperezko kolekzioko edo bildumako hurrengo lan monografiko horretan beraien esperientziak agertzeko, eta beti gertatzen da hori. Orduan, sortzi hauentzat, esango nuke lan karga gehiago dago, ze prestatu behar da berriro aurkezpen hau, oso modu nik uste dut intensoan egiten dugu, elkar laguntzen dugu, nolabait goi mailako aurkezpenak landu nahi ditugulako eta horrela agertu nahi dugulako, eta taldeentzat balio zaie baita ere, zalantzari gabe, guztiok aitortzen dutelako, egindako horri bestelako begirada batez, bueltatxo bat eman, eta antzemateko ze hutsak dituzten, baina baita ere non asmatu duten, etorkizunari begira bestakit zelan hildo berriak hartu beharko dituzten, beraz, esango nuke guztiontzat baliagarria dela, baina nik esango nuke gehien bat gizartearen aurrean erakusten dugulako benetan zer den guretzat berritzaile izatea, hezkuntzan. Eta urriaren 22an astelehenarekin hasiko dira Tuteran. Hori da, 22, 23 eta 24an Tuteran, beti bezala UNEDeko egoitzan, toki bikaina da, eta beti esaten dugu bai Tuterako saioetarako, eta gero Iruñan egingo dugu 6, 7 eta 8an, azaroarekin, beti saioiek irekiak dira. Zan edut ez ditugu jardunaldiak irakasentzat egiten, bakarrik. Egin nahi ditugu baita ere noski familientzat edo interesa duten pertsonentzat. Beraz, guztiz saioak irekiak dira agertzeko eta egin behar den bakarra da besterik gabe gure webgunean sartu eta izen eman besterik gabe tokia gordetzeko. Eta egitarauan sartu baino lehen, zenolako proiektuak hautatu dira? Galdera zaila era guztietakoak dira, baina nik esango nuke guztietan aurten, agien inoiz baino gehiago, badago halako bultzada etiko bat. Nik esango nuke agian hori izan daitekeela proiektu gehienen lotura. Hau da, guztien atzetik badago hausnarketa bat eta proposamen bat eskolatik gizarteari begira zerbait eskaintzeko. Ze askotan irakaskuntza munduan ari garenok eskatzen dugu.
normala den bezala eskatzen ditugu baliabide gehiago, baldintza hobeak lan egiteko, esan nahi dut oso aktiboak gara ikuspuntu horretan, eta noski asko da ematen duguna. Baina askotan ez gara konturatzen ematen dugun horrek bestelako hausnarketak behar dituela. Eta 8 hauetatik, nik uste dut kasu gehienetan guztietan ez bada, dagoena da bultzada bat duten hezkuntza komunitate hori eta inguruan dagoen hori hobetzeko. Oso garbi. Eta hobetzeko gainera, askotan ez hezkuntza komunitatea bakarrik osatzen duten pertsona horientzat, familia ikasleentzat, baizik eta zer dakit nik, ikus dezake egon bezala, inguruan dauden zaharrentzako zerbait proposatzen delako, edo komunitate horretan dauden ahulentzat edo eta bestelako diskriminazioak pairatzen dituzten horiengan dagoelako hausnarketa edo bitartekaritzaren bat. Esan dute, hori izan daiteke agian aurtengo jardunaldietan nahi gabe, baina diot ez delako aldez aurretik halako kriteriorik izan, baina nik uste dut badagoela ari hori. Edo tendentzia edo bai. Bai. Eta nork hartuko du parte? Jende asko, begiratuko dut, zure baimenarekin, zen agian bestela baten bate utziko genuke bazterrean. 3 egunetan banatzen dugu, esan behar da lehenik eta behin, zorionez eta interesgarria da, bai kontseilari Andreak parte hartuko duela azaroaren 6ko hasierako ekitaldi horretan, Iruñan, eta Tuteran zuzendari orokorrak parte hartuko duela, Roberto Perezek, irekiera emateko. Eta nik uste dut azpimarratzekoa dela, esateko baitere departamentuak oso modu, esango nuke lagunkoian planteatzen dituelako baitere jardunaldi hauek. Eta Iruñaren kasuan baitere hasierako, esango nuke sarrerako gaia beti ematen diogu pertsona bati, irakaskuntzako ez den bati, eta eskatzen diogu irakaskuntzari buruz hausnarketa bat egitea. Eta aurten eskatu diogu Ramon Andresi Nafarra sortzez, eta urte askotan hemendik kanpo bizi izan den saiagile, musikologo, poeta, autoridade izugarria, gaur egun nik uste dut gure munduan dugun kultur pertsonarik erreferentziazkoena, naiz eta berako zu bizitza pribatua egiten duen, baina oso pertsona egokia, berak emango du lehenengo lekzioa, ikusiko dugu zertaz hitz egiten duen, zer eskatzen digun irakaskuntzan edo kulturgintzan ari garen hori. Eta hortikan aurrera, baditugu adibidez, Bazkide de Mellako ikastetxe publikoak, Iruñakoak, urteak ditu musikarekin oso harreman berezia daukana, eta azken urte hauetan eskola guztian kasgora jartzen du, proiektu musikal eta eszeniko bati lotua. Eta zoragarria da, ez dago bestea esaterik, 2 urtean behin gutxi gora bera, 3 urtean behin aldatzen dute egiten duten ikuskizun hori, oso maila handiko ikuskizuna da, eta orduan ekarri dugu hain zuzen ere ikusi nahi dugulako eta jakin nahi dugulako nola gauzatzen duten halako proiektu bat, esaten dudan bezala ikastetxe osoan kasgora jarriz. Ez bakarrik ikasleak, ordode familiak, badira baitere goi mailako konserbatorioko ikasleen laguntza, esan dut erlazio handiek sortu ditu, sare ikaragarria, eta horren berri emango digu. San Pedroko ikastetxe publikoa, Mutiloakoak, lehenengo 2. mailako esperientzi eder bat ekartzen digu, euskaraz egiten dute, eta gero gainerako hizkuntzak ere txertatzen dituzte, baina oso interesgarria da hor, bestelako arlo guztietan, proiektuen filosofia horretan, esango nuke oso realitate oso garatua dutelako, eta beraiek ekarriko digute hori. Aurten ditugu ikastetxe asko 2. hezkuntzakoak, eta oso pozgarria da, ez dakit zergatik, baina beti jendeak pentsatzen du berrikuntza gehiago badirela hor hezkuntzan, lehen hezkuntzan, eta 2. hezkuntzak ez duela tono hori hartu, eta ikusiko dugu aurten jardunaldietan baditugula halako esperientzia asko. Adibidez, Lizarrako lanbide heziketako ikastetxeak
aurkeztuko du baratza ekologikoaren aitzakiarekin proiektu izugarri eder bat, hain zuzen ere, aniztasuna eta porrotaren mugan dauden ikasleekin proiektu bat nola gara daiteken eta oso modu arrakastatsuan, oso proiektu ederra. Sakanako baita ere lanbide heziketak ekarriko du beste proiektu bat, erakusteko, azken urte hauetan nola saretu duten lanbide heziketako ikastetxetik abiatuta, gainerako hainbat eta hainbat ikastetxe sakanan bertan, eta ez bakarrik ikastetxeak, bestelako erakundeak, proiektu abankomunak egiteko. Oso ideia, zoragarria. Leitzako Amazabal ikastetxeak landu du jasangarritasuna, mugikortasuna eta eduki horiek ez bakarrik institutuan, baizik eta Leitzako erakunde askorekin, besteak beste udalarekin, eta oso modu aktiboan ez du bakarrik aztertu, baloratu, ze arazoak dauden Leitza batean, baizik eta proposamenak egin ditu, ez bakarrik komunitateari, baita ere udalari eta herriari azken finean, modu jasangarriagoan eta inklusiboagoan mugikortasuna gauzatzeko Leitzan. Oso proiektu polita. Sagrado Corazonek, Altsasuko ikastetxeak ere, garatzen du azken urte hauetan arregi klinikarekin eta beste eragile batzuekin, Altsasun eta inguruan, loturak egiten ditu, bigarren hezkuntzako ikasleekin, alde batetik eta gaitz psikologiko eta psikiatrikoak dituzten pertsonekin. Eta, zango nuke, zerbitzu ikasketen inguruko dinamika horretan sartuak dira, eta nik uste dut zaintzak aztertzeko oso modu pragmatikoan eta sakonean garatzeko oso adibide zoragarria da. Eta bukatzen joateko, barainingoek, baita ere, institutukoek eramango dute Aktiun, proiektu bat, baita ere, bigarren hezkuntzan gauzatzen dutena, Nafarroko Unibertsitate Publikoarekin elkarlana egiten dute zientziak, eta gehien bat muturreko zientziak eta teknologia, baina baita ere medikuntza eta elementu horiek ikasleekin lantzeko, eta horretarako sortu dute oso hitzarmen polita unibertsitateko irakasleekin eta bertako irakasleekin. Eta bukatzeko Benjamin de Tudelak aurkezten du baita ere beste proiektu bat, bigarren hezkuntzako ikastetxea da, esparru ezberdinetan elkarbizitza hobetzeko. Eta hor sortzen diren liskarrak eta beste, bajostaldi orduetan, eta hainbat egoera esango nuke konplexuagoetan bideratzeko iniziatiba asko planteatzen ditu, eta horien berri emango dute. Orduan berez ikusten duzuenez, esparruak asko dira, esperientziak asko, baina lehen esaten genuen bezala, agian, ez dakit, kasu guztietan bada hor hausnarketa bat, ez bakarrik teorikoa, baizik eta pragmatikoa, bizitza hobetzeko. Ikastetxekoa, ingurukoa. Bai, eskolatik haratago doa. Hori da. Eta esan bezala orduan lehendabizituteran eta gero Iruñan. Hori da, 6an, 7an eta 8an Iruñan, 7ko saioa Iruñan ere euskaraz egingo dugu, osotara, hori da gure konpromiso gutxienekoa euskararekin, eta horrek esan nahi du, egun horretan interbentzio guztiak, saio guztiak egingo direla euskaraz eta behar duten entzat noski aldi bereko itzulpenarekin. Esan behar da baita ere, saio guztietan irisgarritasun unibertsala zentzen dugula, horretarako baditugu Zerminen laguntza eta Eunate enpresaren zeregina hor, eta zorionez emititzen dugu dena baitere itzulita, euskaraz eta gaztelaniaz behar den kasuetan, baina baitere gorrentzako keinura itzultzen dira saio guztiak, nik uste dut horre saiatzen gara baitere gero igotzen ditugun produktu guztiak direla filmazioak eta beste baitere horre azpititulatzen ditugu guztiak, guztientzako ulergarriak izan daitezen, hori izango da pixka bat, gure lana jardunaldi hauetan. Bai, ez da aztu behar, eta bai. Eta animatu, besterik ez, donork interesa badu, lehen izan dugun bezala. Gure webunean sartu, izena eman, eta besterik ez dugin behar.
Eta ere, interesgarria den beste kontu bat, orain dela hilabete batzuk, espazio handi bat izan zuengan izan zen espazioen kontua, ez? Bai. Bai. Eta jarraitzen du. Bai. Bai, bere momentuan esan genuen bezala, ez dakit, gai berria izan da, zen gure ogibidean badira hainbat gai joan eta etorri egiten dutenak, ez da normala den bezala, zer dakinik, ebaluazioa edo dokumentazio nola egin edo zer dakinik. Gai horiek behin eta berriro hartzen ditugu eta buelta ematen diogu, baina gutxienetariko batzuk badira agertu eta oso, esango nuke, arrasto sakona usten dutenak, eta bideriko bat izan da espazioena. Nola eragiten duen komunitatean? Hori da. Orain arte beti pentsatu izan dugu, ez dakit, adibidez berrikuntzak gauzatzeko, noski, materialak bestelakoak izan behar zirela, ikasleen arteko harremanak ere bai, guk ikasleekin hartzen ditugunak baita, gure artekoak baita, komunitatearekin hartzen ditugunak, gai hori guztiak beti agertu dira, ezta? Baina hor beti egonda zerbait muga egiten diguna, eta da espazio fisikoen antolaketa bera, ezta? Egia esan da, espazio fisikoak bete ditzake paper asko, izan daiteke, ez dakit, prozesu hauek errazteko eta bideratzeko beste bitartekari bat, edo izan daiteke askotan traba eta oztopo, ezta? Eta hasi ginen eztabaida horrekin pasaden urtean, gero etorri ziren jardunaldiak, nik uste dut oso emankorrak izan ziren, erakutsi genituelako Nafarroan oso berri interesgarri, izan dut ez bakarrik espekulatiboak, baizik eta errealak, eta horrek segurako soka sortu du ondoren edo ja batera, eta egia esan da gaur egun ditugu oso iniziatiba interesgarriak, batetik Hezkuntza Departamentuak lehenengo aldiz, bere historian, berraztertu ditu ikastetxe berriak egiterakoan ze pliegoak edo ze baldintza jartzen dituen, hau oso gai garrantzitsua da, eta esango genuke etorkizunari begira, ez dira urtero asko egiten diren ikastetxe berriak, baina badira. Eta orduan hemendikan aurrera pentsatzea, departamentuak berak baldintza jartzerakoan ez dituela orain arte ohikoak izan diren horiek planteatu, baizik eta planteatuko dituela berriak, gutxi gora bera, berrikuntzen proiektuen sintoniarekin oso garrantzitsua da. Horrela atera da Arbizuko eskola berriaren proiektuarena, horrela aterako dira beste batzuk ere bai. Barkatu. Bai, eguraldi aldaketa. Barkatu. Eta aurrera begiratuz ere, nik uste dut departamentuak oso garbi hartu duela horbide bat guztiontzat izugarri garrantzitsua dena. Horrek esan edo hemendikan aurrera, ikastetxe bat ez da egiten 5 urtetarako, baditugu 100 urte baino gehiago dituzten ikastetxeak, adibidez Iruñako San Franciscokoa, ez da, veteranionetarikoa, baina Nafarroan asko ditugu 50 urte bete dituztenak, edifizio horiek apenas ez dituzte aldaketarik izan, eta dira guztion buruan ditugunak, pasabide bat, eta gelak zerrezkuin, eta patioetan halako arlauza handi bat, zementoz edo porlanez, eta bi ate futbitora aritzeko, eta besterik gabe, ezta. Hau oso garrantzitsua da, baina horrekin batera, egia da, Nafarroan ikastetxe askotan eta askotan, eta apirilatik ona beste uholde txiki bat izan dugu, hasi direla baita ere, modu diferentetan eta abiapuntu ezberdinekin, baina kuestionatzen edo dituzten patioak, edo geletan duten antolaketa, eta zorionez, hor ja, harremanetan jarritzakegu, esperientzia dutenak, hasi berriak direnak, hasteko asmoa duten horiek, eta oso joan etorri polita dugu gaur egun, ikastetxe askoren artean, elkar ezagutu eta elkar trukatzen ari direlako esperientzia horiek, eta jakina horren baitan udalak. Udalak ere, interesa erakutsi dute, eta udal horiek, noski, eskolarekin batera ari dira, kaso askotan aztertzen, lehen eta aurre eta lehen hezkuntzako ikastetxen kasuan Nafarroan udalek ordutelako ardura bat, ez dela. Eta, nik uste dut oso bide interesgarria zabaldu dela horren kontura, eta jarraituko du.
Izan ere, eraikin asko egiten dira zehatz-mehatz pentsatutak, balio duten horrentzatez, ospitaleak edo kartzelak edo, eta orduan kasu honetan berbera da. Hori da. Eta zorionez gainera, inkluso kaso batzuetan, apirila honetan, ez martxan hasi da iparraldeko bigarren hezkuntzako ikastetxea, hemen Iruñan, Santuzelai auzoan, eta proiektua ja egina zegoen, obrak adjudikatuak, eta, esango genuke martxan, eta etxea egiten ari zen bitartean, zorioneko, esango genuke, adostasun bat lortu da, departamentua, hor zuzendaritza berria izan behar zena, eta baita ere, enpresa bera. Eta, esango genuke horre egiten ari ziren bitartean, lortu dira aldaketa oso esanguratsuak, kanpoko espazioetan eta baita ere barruko espazioetan. Honek erakusten du borondate ona dagoenean eta ideia garbiak direnean konpartitzen badira, zorionez proiektuak hobetzen direla izugarri, ezta? Hor dago adibide bat. Eta esaten duguna, hemendik aurrera sortzen diren ikastetxe berrietan ikusiko ditugu orain arte ikusi ez ditugun ikastetxe tipologiak. Eta esperientziak badaudela ikusten dela zenolako eragina duen horrek, ez? Bai, eta gainera esan behar da, orain arte Nafarroak oso adibide onak izan dituela, baina gehien bat udalekin, edo udalen menpe eraiki diren ikastetxeetan. Berriozarrek badu aurreskola bikain bat, adibide bat jartzeagatik. Iruñak baditu 3 edo 4, benetan oso erreferentzialak direla. Zizurren ere, bai, esan dute Nafarroan, kuriosoa da, ezta? Orain arte, udalek izan dute hor gaitasun gehiago, garaiekin batera, lehengo eraikuntzak alde batera utzi, eta nazioartean erreferentzialak diren tokietara begiratuz eta egokitzeko proiektuak. Eta esan dugun bezala, zorionez hori orain ere, esango nuke dela departamentoaren ezaugarri bat, eta horrek asko baldintzatuko du, mendikan aurrera ingo diren ikastetxeak guztion onerako, nik uste. Orduan, ekimen eta proiektu berriak martxan, eta esandakoa datorren astean hor daukagu horren islada garbia, ez? Hori da, han izango gara Tuteran, astearte eta asteazkenean, eta gero Iruñakoak ere hori etorriko dira laizter, 6, 7 eta 8. Buru belarri izango gara hor. Ederki, mila esker gaur ere gurekin egoteagatik, eta jarrituko dugu beste batetan. Nahi duzuen arte, mila esker.